Mariona India Fundazioak sortutako erakusketa bat da, lehenago beste herri batzuetan egonda, orduan erakusketaia etorri da nolabait egin da. Gero bai sartu dira Eibarko elementu batzuk eta gero udalak beste elementu batzuk eta elkarrizketak eta abar sartu ditu. Mari Jose Villak egindako ikerketa baten oinarritutako erakusketa da. 19. mendetik emakumeek lehenengo aldarrikatzen zuten gauza hezkuntza zen. Hezkuntzarako unibertsitaterako ateak itxita zegoazen eta orduan beraiek eskatu izan dutena historikoki lehenengo aldarrikapena beti da hezkuntza. Ikusten dugu sufragioa ere eskatzen dutela, politikan hasten dirala bai lanian, gero gerra iristen da, orduan hor nolabait atzera pausua dagoz, gero berri do, 60. hamarkadan nolabait hasten da 70 iraultza sexualakin eta berri do berreskuratzen. Orduan, 20. mendea da bombazo mundial bat, emakumeen eskubideari begira, eta batez be hori, lehenengo hamarkadak eta azkenak igual, Gerra ostean edo frankismoaren ostean iraultza sexuala ona pixka berandua iristen da, baina Estatu Batuetatik eta abiatzen dena iristen da, eta orduan, azten garaia medikuntzari, sexualitateari eta beste leku bat itzen, Orduan, beste aldarrikapen mota batzuk, abortua, horre garrantzia handi zeukizeban adibidez. Bai, historia beti dago lotuta, gainera ez da lineala, ziklikua da beti, orduan doa eta badator, eta nik uste, Eibarko kasuan agertuko dira batez be, industriakin eta lana, emakumeak lanian eukizuten garrantziakin lotutako elementuak. Orduan, Eibarko ezaugarri bezala, josteko makina eta abar, Orduan, interesgarria da nolabait Eibarko historia berreskuratzeko saiakera bat dagolako, Eta hor, emakumeak garrantzia handi zeukizeben bai politikan, bai lanerako akzeso horretan, industriaren garapenian, eta liburuan, Mari Jose Villak egindako liburu horretan oinarrituta egongo da, baina bai saiatuko gara historia kontatzen dizkigun, momentu epiko horiek, edo epiko horien artean gelditzen diran hutsuneak betetzen, Betetzen gure egunerokotasuneko emakume eta erreferentziekin, Dano dauzkagu, Amama eta birramamak hutsune horietan lan handi zain zebenak, Orduan, pixkat hori berreskuratzetik. Ados, nik uste dut bi norabidetako kontua dela, Feminismoak edo mugimendu feministak literatura elikatzen dau, eta egiten dabena da nolabait gaiak aukeratzeko orduan ausardia eman autoreei eta planteamentuak eitzeko orduan hori bultzada bat ematen detza, eta aldrebez, liburuak edo literaturak berak emoten detza mugimenduari oinarri teoriko bat, eta hori orduan konpensa huitzen da, bi parte desberdin dira, baina aldi berian oso lotuta doia zenak. Orduan, ez dut uste literaturak ematen dionik mugimenduari, baizik elkar elikatzen dutela, lotuta doaz mugimendua eta literatura. Izenburuak esaten daben bezala, Andre Sarraren inguruko edo kontzeptu edo ideia horren inguruko liburu bat da, Mari Luz Estebanen liburu bat da, eta berak nolabait beste emakume batzuekin kontaktuan esaten zeban emakumea naiz, baina orain emakume zaharra naiz ja, Eta hortikan zer gehiago behar dugu edo zelan jarriko dugu zentruan hori be bai, Emakume izatea ikusezina bada, ja emakumea eta zaharra izan ezkero ondino gehiago. Eta liburua bi zatitan banatuta dago, poemen zatia eta gero manifestua bera. Planteatzen duguna da liburua aurkeztera ematia, baina batez ere gaia eta gai horren eztabaida guregana ekartzea. Orduan, seguramente irakurriko dugu poemaren batzuk bertan, edo Mari Luzek irakurri halko ditu eta entzun halko dugu, zelan izan da liburuaren sortze prozesua, baina nundikan etorri dan ideia, zelan sortzen ditun bera kontzeptuak eta pixkat saiatuko gara amenua izaten eta
divertidua edo, bueno, erreza behintzat jasotzeko.